Orain dela urte asko, santuergo magikoan, ume talde bat baso sakon batera abiatu zen. Gau berezia zen, baina bertan zer aurkituko zuten, inor ez zekien. Guazen, hau zirabagarria izango da. Nik uste dut beldurrez egingo dugula aie. Nik ez dut zertatzea honi. Ira denok bazera bagara, ez da zer gertatu zen. Begira, zuaitaren irudik handuan. Bai, abentura baten hasiera. Enteka gudena zinetzi, logika ere badu tokia. Bai, logika, domazkoa. Agian egiaren zerbait argumentatzen dela. Ez kezkatu ziren nago. Bai, taldean node eta horrek babesten gaitu. Ikusten nik etan dut, ba. Ba, pues izan den. Ongietorriak, baina ez dakit zera aurkituko duzuen. Ni naiz bide honetako gidaria. Zatozte nirekin, gauza miresgarriak ikusiko dituzu. Baina gogoratu, ez dira guztientzat ikusgai diren gauza. Baina agian honek erakutsi nahi guzen maiz. Ni baiet dio, zer edezagun. Ez mesedez ez zu jarraitu behar. Ausartak bakarrik ikusiko dute basoaren benetako sekretua. Eta koldarrak betiko galtuko bire mez. Horiz deitzanu eta zeten duzunagatik arriskutxea izan daitezke. Ausartak, orduan din gereiko zitut, naiz eta berdak egon. Ez piratu, bere ala ez dakigu nor den. Ni ausarta brino gehiago naiz, ero zamarra. Ikusten, ez dira beldurgarriak. Gurekin ari dira dantzatzen. Oso dertigarria da. Alteak alduak eramaten diozu arte. Hau zonagarria da, sepulako esperientzia. Ez arete ongietorriak. Basoaren sekretuak ez dute inork ukitu behar. Sekretuak zaindu bar dire. Bestela, sekretuak zurekin ekatu badu. Agian, gaitxu lentzen gaituzue. Ez dugu baterik eragan nahi. Izan dizuet ez bidatzeko. Talde hapa bezeko itxaman nuen, baina ez dakit nola egin. Orain zuen patua beteko da! Izan dizuet ez dinelak hori behar. Ez jare mendi paterako. Basoa bu identiko gaitu. Ekari utziko diogu azken momentura arte. Baita artean gure itenak galduko dira. Ez duzue gehiago kanpoko mundua ikustiko. Eta horrela bertatu zen gomazikoan basora sartu ziren, baina handik ez ziren inoiz atera.
Iluntasunak lagunak lokartzera belarki zituen. Begia zitita ere basoa bera sartzen zitzaien ameketan. Nera etorri dira. Nere dantzaziko nahi zametzea. Ezin dugu lorik egin, eta ez ara esnatuko. Basoak gure burua kontrolatzen ari da. Nik ez duk gehiago jolas egin nahi. Etaret esnatuko. Ametsa horlanitatea bihurtuko da. Esnatu zirenean, bato ontsoak hitz egiten zuen, diakao zenkartuza bezala. Basoak hitz egiten du. Ez dago logikarik hemen. Danok izkerri zine behar gara tinko. Ausartak esan behar gara azken une arte. Orain zuek betiko gure parte izango zarete. Ez dut berdura gehiago kontan nahi. Demezin dugu iez egin. Ez dago iez bederik. Pasoa zarete orain. Hau izan da basoko daumatikoa, eta hemen dituzu gaurko aktoreak. Ule beldurra sentitzen duena, Iker beti ban egiteko prest. Elak behieka zuten. ikarna poetikoa, ikenuzia. Enara jakin minatik. Jai zurekia. Galeria arduratua. Intelektua. Historia ikona.